Erronka bati aurre egiteko orduan, informazio bilaketa oso garrantzitsua izango da. Horretarako, adimen artifiziala ere baliatu dezakegu, tresna bezala, honek denbora horretzen lagunduko baitigu eta ideiak emango dizkigu gure beharretara egokituz. Tresna honen abantaiak izango dira, abiadura eta eraginkortasuna alde batetikan, milaka informazio iturri arakadatu ditzakelako soinu gutxi batzuetan, ideia berriak eta irtenbide sortzaileak emango dizkigu ikuspuntu berritzaileak eman ditzakelako erronka bati aurre egiteko, eta pertsonalizazioa, bilaketak egiteaz gain, informazioa interpretatu eta murrizten baitu. Oso garrantzitsua izango da prompt egoki bat ematea adimen artifizialari, eta hau lortzeko 5 puntutan oinarrituko gara testu garapen hori egiteko orduan. Lehenik eta behin, testuingurua eman beharko diogu. Aldez aurreko edo sakoneko informazioa eman beharko diogu adimen artifizialari, zereginaren egoera edo helburua uler dezan. Helburua argia eman beharko diogu, adieraziz zehatz-mehatz ze lortu nahi dugun erantzunarekin. Nahi dugun tonua edo estiloa zein den ere zehaztuko diogu komunikazio estiloa definituz. Irtera forma zein izatea nahi dugun ere esango diogu, berak nahi dugun fitxategi mota itzuli ahal izateko, eta informazioen xehetasun maila zein izatea nahi dugun ere adieraziko diogu. Hobetzeko estrategia bezala garrantzitsua izango dira. Idazkera, hasierako prompt bat idatziko dugu, non gure beharrak zehazten ditugun. Beste hobetzeko estrategia izango da ebaluazioa, ematen dugun informazioaren kalitatea aztertu beharko baitugu, eta azken hobetzeko estrategia doikuntza izango da. Hasierako prompt hau egokitzen joango baigera, ematen dizkigun emaitzetan oinarrituta. Simulazio bat egiteko, ChatGPT baliatuko dugu. Nik aurrez emana diot adimen artifizialaren tresna honi informazioa, orduan adierazi dudana da Euskal Autonomia Erkidegoko Lanbide Heziketako erdi mailako aurre inprimaketa digitaleko 2. mailako ikasle bat balitz bezala jokatu behar duela, eta ari dela parte hartzen erronka batean, non albaitari klinika baten irudi korporatiboa eta honi dagozkion aplikazioak diseinatu behar dituen. Orduan, jarraitu beharreko pauso guztien zehaztasunak biltzen dituen dokumentu bat sortzea behar dudala esaten diot, eta sortu ditzakedan 5 irudi korporatibo ezberdinen ideiak ematen nahi dudala. Ideia horietarako kontutan hartu behar dela, esaten diot, kontutan hartu behar dela ere klinikaren izena abere dela, eta bezeroak estilo garbi bat izatea eskatu duela, eta irudi korporatiboak jasangarri eta inklusiboa izan behar duela. Orduan, nik hau adierazita, ChatGPTek ondorengo informazioa eman dit bueltan. Alde batetikan, eskatu diodan pausoen zehaztasunak azaltzen dizkit. Alde batetik, lehen pauso izango dela erronkaren azalpena, bigarrena izango da diseinu prozesuaren pausoak, hau diala briefina zehaztea, briefina aztertzea, inspirazioa eta referentzien bilaketa, kontzeptualizazioa, zirriborroak egitea, digitalizazioa eta kolore paleta definitzea, eta azkenik tipografia aukeratzea. Eta gero, emateizkit irudi korporatiboaren 5 proposamen. Hauetatik nik eskatu diot, proposamenak aztertuta, gehien gustatu zaitena 3. proposamena da, orduan eskatu diot, mesedez, 3. proposamena gehiago garatzeko. Eta hemen, pixkat adibideak eta ematen dizkit, puntu bezala. Horrez gain, Perplexity tresna erabiliko dugu, eta tresna honek laguntzen diguna da, adimen artifizial tresna bada, zeinek ingoitun bilaketa sakonak webgune osoan. Orduan, horrez gain informazioa sintetizatzen du eta hizkuntza natural batean erantzuten dugu. Orduan, tresna hau baliatuko dut 2026ko irudi korporatibo tendentziak zeintzuk diren bilatzeko, eta horrez gain eskatuko dietera aztertzeko zein da Gipuzkoan, albaitari kliniken sektorean,
dauden kliniken irudi korporatibo estiloa.